Nafarroako txotx denboraldia zure sagardotegian irekitzea? Bueno, ohore bat, ez? Azken finean, bueno, sagardoa egiten dugu solako egunak ospatzeko, baino merezita du, hori, egun hau, egun honetan, protagonista pixkat izatea, ez? Ere, arrotasuna ematen du, nolabait. Eta gainera, Nafar txotxa irekitzea, niretzat egundoko premioa da. Nolakoa da zure sagardotegia, nola definitu guztiak pixka? Bueno, gu bilatu genuen, halako baserri bat, Nafar tipologia daukan baserri bat, eta pixkat egin nahi genuena bada sagardotegi bat, antzinako sagardotegi bat, ez? Eta pixkat irudia hori da, hori bilatzen genuen, eta uste du lortu dugula gaina. Aurteko sagardoaren ezaugarriak zeintzuk dira? Nortasuna, ez? Sagar gutxikin egiten den sagardoa, pixkat batzuk esaten dute, hori, ez dakit amargoen nola esaten den, euskaraz, baino nortasuna. Eta nola horri ikusten duzu aurteko denboraldia? Bueno, gu azken finean berriak gara mundu honetan, azken ailegatu direnak gara, eta ez dakigu. Hor erortzen ari gara nolabait. Basiora salto bat eman dugu eta ez dakigu nola izango den. Baina erreserbak ondo doaz, egunero deitzen gaituzte eta, bueno, pozik. Eta sagardotegi bat, ez gauza asko dira aldi berean. Gehiegi. Tradizioa, ez? Bai. Zergatik tradizioa mantendu eta ospatu? Gure nortasuna delako, ez dago gehiagorik. Hori mantentzen ez badugu, galduta gaude. Ez bakarri sagardotegitan, arlo guztitan mantendu behar dugu gure nortasuna. Nire ikuspuntua da. Eta lana atzetik badauka, ez sagardotegi bat? Lana, ni pentsatzen nuena, baino 1000 aldiz gehiago dauka. Bakarrik lana dauka sagardotegiak. Egun hau kanpotik ikusita bere glamurra dauka, baino atzetik dauena niretza geritzen da bakarrik. Zer nolako lana dago atzetik? Jesus, obran, bueno, gu bakarrik sagarrondoa badaramate egundokoa, baino gu egu berri guztiak pasatu ditugu hemen. Gaur irekitzeko, olentzero una dena pasatu dugu hemen. Eta geratzen dena, denboraldi guztia, aurretik doa, pentsa. Eta gaurko eguna nolakoa izango da, zer antolatu duzu hemen? Bueno, pixkat, gaurko eguna oso jendetsua zen, gu txikitu dugu, nolabait, egin genuen lagundu gaituzten guztikin, eta bai, festa eguna da, baino oso familiarra egingo dugu, ez gehiagorik. Eta orain, komentatu dugu ez, tradizioarena eta hor, baina orain egia da dela modan dagoen zerbait. Bai, bueno, hori, bai, guzti honetin, baina ez bakarri sagardotegikin. Sanferminak ere arlo hori galdu dute negozioa, ez dakit, sagardotegiak gehiegi handitu dira batzuk, bai, eta bai, eske, ikuspuntu gehiagi dagoz, eta bai, haragia bat dator kanpotik, eta ez dugu hemen gastatzen, bai, bakoitza bere, guk aldugun guztia hemendik erosten dugu, eta hori, tradizioa mantendu nahi dugu alden modun. Edo, hau negozioa da, azken finean, baina alden moduan negozio hau guztiena izan behar du. Hartzaiarena, okinarena, nirea, hala ikusten dut, ni. Eta azkeneko mezua, bidalinen bali maguzu hori irekiero honekin. Etorri sagardotegia, uitek. Zergatik etorri zara gaurko... Bai, gu Nafarroan bortz sagardogile gaude, eta bortz sagardotegi daude sagardoa egiten dugunak, bata dago Aldazen, Martintxonea, Bertzea Lesakan, Linduren Borda, Bertzea Lekunberrin Tokialai, hau ereki berria dutena perkatzenea, Madozkoa, eta ikustera, sagardotegia nolakoa den, eta gurea Larraldea sagardotegia. Orden urtero egiten dugu Nafarroako deialdia, sagardotegi garaian deialdia, eta etorri gara, Dolarea Nafarroako sagardogiren elkarteko kide garen aldetik.
Eta sagardotegia ez da bakarrik jatetxe bat izarrelako modu baten zuteko tradizioa da ere bai. Zuretzako zer da sagardotegi bat izatea zer sinadeko? Sagardotegia da lana, ogibide bat, eta igerteko ogibide polit bat, lotzen gaituena pixka lurrarekin ere bai, alde batetik, sagardiak aintzinerat ateratzeko lana eta borroka inbarra duzu, bertzalde batetik jatetxa duzu, aski bizitza soziala ematen dizun atal bat, sagardotegitakoa, nahiz denboraldi batekoa den, ez denak, batzuk ere gizut osoa, guk gure kasuen bentin urtarrietik maiatzera, ez nago zigur Joseba eta Montseren asmoa zein izango den hemen perkatzenean. Eta gero, badu bere eraldaketaren parte hori ere bai, sagarra biltzearena, taldean egiten diren gauzak dire, sagardua jo, estutu, egin, eta sagardotegia egerteko guretako da ogibide bat, eta gainera, gure kasu benpin, daramagoia 25 urte kultur taldea joala jo ginuenetik, sagardua egiten dugu arizkunen aspaldizkotik, eta orain afizetik egin dugu gure ofizioa, orden sagardotegia da bizimodu bat. Aurtengo sagardua, zer ezaugarri mota egiten? Etxearen arabera, ez? Gure etxean benpin, oraindik nahiko berandu egin ginuen sagardua, berandu torri zen sagarragan den urtean, eta dago berde xamar, ez? Dagoeneko ja idortu da, ez du azukrerik, baino badu olako eztitasun punto bat, dultze punto bat, eta igerteko niri gustatzen zait, momentutan nola dagon, bai egia da, gehien gustatzen zaitena Abuzkoan dela, ez? Baina, dagoeneko gorputzeko sagardo bat horri da, eta, ederra heldude, eta kupeletik kupelera, aldatzen den sagardo bat gure kasun benpin. Eta gaur ikusten duzu aurtengo denboraldia? Egia errateko, bertzekin ere solastu naiz eta irudiduenez mugitzen nahi da bastante. Eta gurian egia errateko batez ere otsaila martxoa tenore horietako larun batak bete xamartugu. Eta irudiduenez mugituko da. Haun ikusten da han lekarotzen benpin iparraldeko jendeakin ingo dugula lana eta inguruko jendeakin, eta uste dut ere jendea ere ikusten zaiola ilusionakin hasteko, bai? Igual batzuk lotzen dute sagardotegiaren mundua ez Hernanirekin edo eremorrekin, ez zonalde horrekin, baina ospei bat bezala hemen Nafarroan ere badaude sagardotegiak, zen ez duela bizanuk ez horrengura? Denak gara sagardogileak, Euskal Herriko sagardogileak, egia errateko elkarren arteko elkarlana gero eta handiagoa izanen dela iduridu, eta hoixen, 11 milioi litro egin dira aurten Euskal Herrian, horietatik 150.000 litro Nafarroan, ez da kopuru erlatiboki handia bertzekin konparatuta, baino denak bizi gara honetatik. Eta, badugu ere Nafarroan ere gure relatoa, gure historia, sagardo gintzarekin, eta hoixen, eta badugu gure nortasun ere bai sagardotik kikiak dire, leku ederretan daudenak, eta hoixen, animatu jendea etortzera, eta hoixen. Zergatik etorri zara gaur egunera? Egiten dugu urtero txandatuz leku sagarrotegi ezberdin baten, eta urte nola hau berria dan, honea tokatu zaigu, eta etorri gara, inaugurazio egitea. Eta, sagarrotegi bat ez da jatetxe bat, soilik, gauza asko daude atzetik ez lana, tradizioa. Bai, sagarrotegi bat da, izkenen sagardoa egiten dan leku bat, produzitzen dan leku bat, gero salmenta dauka, eta supuestamente honea etortzen da sagardotegira jatera menu konkretu bat, eta sagardoa dastatzera etortzen da. Zuretzako tradizioak ere bai garrantza dauka? Bai, porque guk adibidez damakigu 30 urte, Lekunberriko tokialai sagardotegikoa, naiz, eta aitak irekizun bere garaian, eta aita da Gipuzkoarra, dango tradizioa jarraituz, irekizun Lekunberrin, eta, nire anaiak eta nik segitzen dugu tradizio hori. Eta batzuk pentsatuko dute, hori sagardotegia euskara lotuta dagoela, ez? Eta bereziki Hernanira fama asko dauka, baina Nafarroan hemen ere badaude sagardotegiak eta. Bai, aizken baten, badamazkigu urte desente, eta gu ere Nafarroan nik uste konsolidatuta gaudela, bai. Eta hortengo sagardoak zer ezaugarri? Hemen bertako sagarrik etzan asko, kanpotik ekarri behar izan dugu, Galizitikan, zerbait ere Frantzitik, Errioxatik,
eta, bueno, gehien bat galizikoa eta hemengoa erabili dugu. Eta ezaugarri, pues, bueno, más o menos ona dago eta berdintxua beste urtetan bezelatxu. Eta nola aurre ikusten duzu 2025ko denboraldia? Bueno, beti irekieran izaten da duda pixka deukizezu aurten, porque bakizu, hainbeste krisi, hainbeste gerra, hainbeste gauz, pues a ber ze gertatuko den, da baina, bueno, jendea ida deika, erreserbak egiten ari da, eta beste urtetan bezelatxu, eta nik uste egingo degula lan pixkat, bai. Azkeneko mezu bat, gali nahi baduzu. Hor gaudela Lekunberriko tokiala Sagardotegin, eta deitzeko, eta, bueno, leko harima dago, pues pozik emango diula azkartzen. Eta zergatik etorri zara gaur hona Sagardotegien denboraldiaren irekiera? Bueno, dolan elkartea bezala, gaude 5 sagardotegi naparruan. Orduan, urte bakoitzean egiten dugu sagardotegi diferentian txotx irekiera. Eta urte tokatu da madotzen irekiera eta besterikan sagardote berri-berria da. Orduan, bueno, orta etorri geha bai txotx irekiera. Eta zuretzako zer da sagardotegi bat, hau da, ez da bakarrik jatetxe bat, ez dago lan handia atzetik, bada tradizioa ere bai? Bai, azkenin lehen esan duten bezala, dolarea elkartiak sagardotegiak, dolarea elkarteko sagardotegiak guk egiten dugu sagardua. Orduan, esan dezu bezala, jateko eta jatetxetik aparte, guk ditugu gure sagarrak, guk egiten dugu gure elaborazioa, sagarra bildu, sagaztiak zaindu. Orduan, beste mundo bada, jatetxetik aparteko mundo bada. Batzuk, pentsatuko dute, sagardotegia ez dagoela pixka lotuta Gipuzkoara, Hernanik badauka ospio oso handia, baina Nafarroan ere bai baude. Bai. Sagardotegia badaude, eta gainera orain dela urte, nik esan dizut, 25 bat urte da guk ere gilek, baina badakit lehenagotikan, Lekarozen sagardotegia lehenagotik irekizela, Lekunberriko ere uste dut baditu 30 urte, orduan bai, otxura eta hortik aparte, ni lesakan konkretuki, baserri askotan sagardua egiten zela leheno esan izan du didate, eta sagarrare sagaztiak asko zegoela. Orduan, nik uste sagardun kultura naparron handia ondu dela bai. Aurtengo sagardoak zeizaugarri ditu? Bueno, nik uste sagardo, etzen sagar urtik izan du, baina nik uste sagardo ona daudela. Eateko erresak eta gorputzeko sagarduak bai. Eta zuk denboraldi hau nola aurre ikusten duzu? Eta 25ko denboraldia hau? Bueno, oen arte azkenek urtetan lana ondo indugu. Orduan nik aurten ikusten dut lana egingo dugula. Eta lan egiten orain lauma eta guarditan egiten lana gehiena. Oen denak nahi dute larun eta guarditan. Lehen banatzen zen arratsa eta guardi. Oen arratsetan jendia gutxitu inda. Eta denak nahi dute larun eta guardia. Orduan, martxoako taia larun eta guardia gehizkunak betia daude. Orduan, espero duzu jende aski batea ez, eta... Bai, espero dugu larun eta guarditan eta igande guarditan lan egitea. Eta ostiraletan, ostegunetan ere egitzen dugu eta horietan etortzen den ondo etorreia. Bukatzeko nahi bauzu bidali mezu bat? Bai, bueno, mezua bidaliko dugu, urtero bezala gaur ere egitzen dugu txotxaldea eta etortzeko eta probatzeko sagarduk eta animatzeko. Eskerrik asko. Zurei. Taldea gonbiatu zaitezte, zergatik etorri zarete, zergatik askoetako garrantzitsua. Oso pozik gaude hemen egoteko, ze azkenean gure gauzak, Nafarroko sagardoa edango dugu, eta gu ere talde naparra gara, eta hemendik atera gara mundura, eta horregatik oso gustora, oso pozik gaude hemen. Orduan, zuentzako ohore bat, nolabait esateko, ohore bat izan da gaurko egunera Nafarroako sagardotegi denboraldira gonbidatuak izatea? Guretzat oso harro gaude hemen egoteko, ze azkenean hemengo gauzak gero eta gehiago maite dugu, eta gure taldea ere bai sei naparra ditu lehenengo taldean, eta guretzat gure lurra garrantzitsua da bai. Garrantzitsua da horrelako tradizioak mantentzea eta horrelako sagardotegi lokalak babestea. Bai, noski bai ez guretzat, oso garrantzitsua da oroitu nondi gatoz eta harro gaude gure naparra bai.
Txotxeza. Nafarroko sagardo berrie. Apa, Echalo.